Osasun eta gizarte krisietan arrisku handia dago erruduntasun eta estigmatizazio fenomenoak sortzeko. Adibidez, giza immunoeskaziaren birusaren lehenengo urteetan, IESaren epidemian alegia, oso nabarmena zen nola hain justu birusak kalte gehien egiten zieten taldeak izan zirela erruduntzat jo zirenak. Haiek baztertzeak ekarri zuen zailagoa izatea modu eraginkorrean aplikatzea diagnostikorako, prebentziorako eta tratamendurako neurriak. Eta horren ondorioz, luzatu eta larriagotu egin zen gaixotasuna. COVID-19aren kasuan, lehenengo olatuan egin ziren ikerketek erakutsi dute pertsona askok izan zutela kulpa sentimendua. Eta ikertzaileen esanean, erreduntasun sentimendu hori ez denean onartzen eta gainditzen, tratamendu psikiatrikoa edo psikologikoa behar izaten da. Erreduntasun sentimendu hori nabarmena izan da adibidez, zaintzan dabiltzan pertsonen artean, senideen artean eta baita lankideen artean ere, batez ere pertsonan bat hil egin bada. Nire erruz hil egin da sentitu dutena. Beste batzuetan sentimendu hau agertu izan da norbera kutsatu denean. Agian pentsatu duelako ez dituela behar bezain ondo jarraitu prebentzio neurriak. Osasun langileengan sentimendu hau azaldu izan du da, adibidez, pazientei behar bezain besteko arreta eman ez dietela pentsatu izan dutenetan, edo baitare erabaki behar dutenean nordoan ospitalera edo ziura eta pentsatu dutenean behar badak batzuk kanpoan utzi dituztela. Ikerketek baitare frogatu dute komunikabideen eta sare sozialen bitartez zabaldutako mezu batzuek kalte handia eragiten dutela. Adibidez, kutsadura gora egitearen erantzunkizun guztia herritarren gainean jartzen denean. Gainera, erruduntasunak ez du bakarrik kalte egiten maila pertsonalean. Gizarte osoari dagokio. Guztion ardura da prebentzio neurriak gure gain hartzea bakoitzak dagokio neurrian eta baita erruduntasuna eragin dezaketen mezuak moztea.